Izan da izugarria, alegindu gara Maitik transmititzen indar eraldatzailea, baina batez ere uste dut jaso dugula indar feminista gaztea, eta ikusi dugu badugula muskuloa herri hau feminismotik eraldatzen jarraitzeko. Iruditzen jate begirada bakarra eta begirada norabide batean bakarrik doiala, ez? Zuri, cis, hetero, mutil, gizon, begirada hori, ez? Hainbat eta hainbat aldiz esaten den objetibotasun hori aipatzen da eta objetibotasun hori beti begirada bakar batetik dator. Orduan, ustot begirada feminista behar dauela kazetaritzak eta eraldatzaile izango dana beste narratiba batzuk aportatuko ditunak eta beste istorio batzuk kontatuko ditunak. Nik uste, idei nagusiena, hau da, ni botat detena, izan da podcastintza lotu detela gela bat norberentzat, Virginia Woolfetik idei hori sortu zuna, eta da hori, bakoitza bere gelatik sortzea eduki bat, sortzea feminismotik, eta sortzea edukien dakan zerbait batzutan, dago komunikazio asko edukirik gabe, eta hau importantea da, eta beste idei nagusia bat da, hemen edabide bakarra dagona historikoki egiten eta gertatzen ari dan zerbait Euskal Herrian da Klas Gazte Ahotsa, da, zuek. Así que hori mantendu behar dugu, eta haupak Klas Gazte Ahotsa eta haupa zuek.